harremanak benetakoak, alegia personaia benetakoarenak oso zeak dira gatazkatsuak, aldi berian, badute bere gozamenak ere baditu, eta gero badago detektibearen maitasun harremanak, novela beltzaren tajuzkoak oso mutur, erotika bat oso muturrera eramanak. Trantzizio garaiegan gaude, sexu liberazioaren guk ezagutu genuen astapena. Haietan, orduan, bi mundu horiek, baina batez ere detektibidarenean muturrera eraman daude, novela beltzaren ikuspegitik, eta da beti pixka bat karikaturizatu edo erridikulura eraman ez, pixka bat humorea egin ez azkenean ez. Gero badago egoera soziolo-politiko bat ondoan dago etengabe, paisaia modura funtzionatzen du, baina hor dago. Eta personaia batzuk protagonista dira, gaina garaian gertatzen diren aldakuntzetan ez. Eta hor, oihartzun asko topa daitezke, bene-benetakoak esan dut bakarra, baina, norbaitek perturra ikusi nahi bali badu, hor, bai, perturren historia. Novelarako erabilia dago eta novelan beste funtzio bat hartzen du, baina oihartzunak hor daude. Eta beste garaiko historia asko, Tejeroren golpea eta hor komisario berezi batzuk, garai hartan egunkaritan agertu ziren berri batzuk erabilitut, baina benetan manipulatu egin ditut historiarako. Hori garbi gerabe, hau ez da lan historiko bat, beraz erabiliak izan dira.